ariketa honetan kalkulatu behar ditu bi zenbaki. Beraz, zenbaki bat izango da x eta beste izango da y. Eta zenbaki bi horiek bete behar dabe. Lehenengo batura, beraz x gehi izan behar duela onda irurogei. Eta kendura x keni izan behar dela horta malau. Bueno, agratzen sistema segituan laburtzen metodoarekin aldugu ebatzi. Da, biekiz, iak desagertzen dira, berdin, eunda laro eta malo. Orduan, ekiz izango da, eunda laro eta maloaren berdia. Beraz, laro eta mazazpi. Ekiz laro eta mazazpi bada, orduan, ingo dugu, laro eta mazazpi gehi berdin eunda irurogei, beraz, i berdin eunda irurogei, ken laro eta mazazpi. Hau da, irurogeita hiru. Beraz, zenbakiak, izango dira, bat, laro eta mazazpi, eta irurogeita hiru.